eskerrik asko hirukideri gonbidapena egiteagatik eta baita ere ekitaldi hau babesten ari diren erakundeei. Bueno, ikusiko duzuenez, hitzaldi honen gaia oso zabala da eta luze egon gintezke honen inguruan hitz egiten, ikusiko duzue hitz egingo dugula gazteei aholkuak edo gomendioak ematen inguruan, ez? Batez ere beraien ibilbide akademikoa eta profesionala bideratzeko. Ikusiko duzue hemen irudi honetan, pertsona bat bidegurutze honetan dagoela, eta zekiela nora jo. Eta egia da askotan bizitza horrela izaten dela, hainbat aukera egoten direlako eskura, beste batzuetan egoera simpleagoa izaten da. Baina, bueno, ikusiko dugu nola jokatu kasu batean zein bestean. Ikusiko duzue duela aste batzuk, beste ekitaldi batean egon nintzela, eta hor hitz egin nien, unibertsitatea amaitzen ari ziren gazteei, eta galdetu nien, nola ikusten zuten diren etorkizuna, edo zein galdera sortzen zitzaien etorkizunari begiratzean. Eta hemen hitzik esanguratsuenak jaso ditut, begira, horratera ziren hitz guztietatik, gehienak negatiboak izan ziren. Hau da, unibertsitatea bukatuko dugu, ez dakigu zer etorriko den orain, gutxi gora bera eroso bizi izan gara ikasle bizitza honetan, eta orain zer etorriko da, ez? Ziurgabetasuna handia da, eta ambivalentzia ere, mundu berri bat irekitzen zaigulako, baina, bestalde batetik ezagutzen dugun horretatik atera behar gara, pixkate zer egin gabe sentitu behar gara, zer egin jakin gabe sentitu behar gara, eta, baina, badaude hitz positibo batzuk ere, erronka, tentsioa, eta interesa, ez? Eta nire ustez, hitz hauek pixkat propio bezala hartu behar ditugu, noski, familia bakoitzeko egoera ongi ezagutuko du, eta jakingo du, bere seme alabak zailtasun gehiago edo gutxiago duen erabaki bat edo beste hartzeko, baina hemen ideia nagusia da, erronka bezala hartu behar dugula, eta noski interesarekin hartu behar dugula. Hau da, ez diogula tentsio karga hori kendu behar, tentsioa berez ez dela txarra, ez? Eta hemen rotonda bat ikusten duzu, eta, kontatu nahi dizu, eta aurrekoan itzali bat eman nuela, irteerei buruz, edo nola irteerek eragina duten, edo irteera laboralek eragina duten, seme-alaben autaketa horretan, ez? Edo lanbidea aukeratzeko prozesu horretan, adibidez guraso batek esan dezake, nik nahi dut, nire alabak egitea, ikasle batzuk rotonda ikasketak izango direnak, hau da, zirkulazioko terminoak da, rotonda edo biribilgunea, baina esan nahi du irteera asko dituela, ez? Rotonda horrek edo biribilgune horrek irteera asko izango lituzte. Ikasketa batzuek irteera asko eskaintzen dituzte, egia da. Baina arazoa da askotan biribilgunearen barruan gaudenean eta bueltak ari garenean, ez dugula ikusten guretzako atsegina edo egokia den irteera hori, ez? Edo seguru sentiarazten gaituena. Eta edozein kasutan, biribilguneak aukera ematen digu, edozein irteera hautatzeko, egia da, denboran jakin bat galdu daitekela prozesu horretan, baina, ez du asola eta 2 kilometro beharko baituzu oraindik berriro ere bidea hartzeko, erabiliko dituzu, eta, egia da, rotonda horrek aukera emango digula beti ere, atzera egiteko, momentu batean erratzen bagara, beti atzera egin eta beste erabaki bat hartzeko, eta egia da ere, erratzea berez ez dela dramatikoa, posible da akatsak egitea, eta ez da ezer gertatzen, atzera egin eta ikas dezakegu, ez? Orduan, galdera hemen izango litzateke, zein izan barko litzateken familien rola. Eta, hemen badugu irudi esanguratsu bat, eta nire buruari galdetu nionean, zein izan barko litzateke familien rola. Burura torri zitzaidan rally bat, ez? Beti dakizue, rally batean beti egoten dela gidatzen duen pertsona, eta bere ondoan kopilotoa, ez? Egoten dela, argibideak ematen edo esaten, orain kurba bat dator, eta orain ez dakiz etorriko da. Eta, nor izango litzateke hemen gidatzen ari den pertsona? Hemen zaudetenok esango duzu, noski, gidatzen ari dena, semea edo alaba da, naiz eta gidatzeko karneta ez duen oraindik, baina, irudi honek markatzen du apur bat, zein rol edo betekizun izan behar duen familiak kasuanetan, eta da laguntzailearena, ez? Ikusiko duzue, kopilotoak, ondoan dagoen pertsona horrek, edo babesa, dionak, esango diola zein zailtasun izango duen bidean, kontu zoren kurba bat etorriko da, edo, paper batzuk ere izan ditzake, nola baiteko dokumentazioa izan dezake informazioarekin, eta beharrezko momentuan lagunduko dio, ez? Baina, beti, gidatzen ari dena, edo norbere bizitzaren proiektuak gidatzen dena, pertsona bera da, ez? Hau da, kasu honetan, gure semea edo alaba. Eta
kontu ze askotan oso tentagarria izaten da esatea, lasai, nik egingo dut zure ordez, lasai, ez egin zuk, baina ez hori arriskutsua da, ze azkenean pertsonak berak gidatu behar du bere bizitza, ez? Eta, bueno, nire ibilbide profesionalean noizbait ikusi izan dut, ez? Adibidez, gurasoek esatea, lasai, nik argituko dizut bidea, nik esango dizut ondik joan behar zaren, eta orduan gidariaren rola hartzea gurasoak, ez? Eta ez, hain zuzen, gurasoa kopilotoa izan behar da, eta esan behar dio, bueno, hau hobeto dago gaizte egongo da, baina zuk hartu dut. Orduan, ezin diogu inoiz esan seme alabari, hau egin behar duzu, hau da zure egin beharra, edo inoiz ez dizkiogu gure beldurrak helarazi beharrez, edo transmititu behar alabari semeari, adibidez, esatea, begira, karrera egin duzu, eta, bueno, hasi duzu, eta lehen urtean bigarrenean utzi egingo duzu, ez? Ez, hori gure beldurra da, baina bien ez hasi alabaren beldurra, ez? Eta, bueno, beste alde batetik, oso ohikoa izaten da ere, gure frustrazioak pertsona horrengan islatzea, ez? Nik lortu ez nuena, berak egin dezala, edo ni izan ez nintzena, bera izan da. Hori ere ez da oso positiboa izaten edo, ez alde batetik, nik nolabaiteko bidea hasi badut, semeak edo alabak bide horri berari jarraitu diezaiola, hori ere nolabait arriskutsua da, ez? Adibidez, ni erloju gila eman naiz, semea ere erloju gila izan da bila. Ez. Edo, karrera horrek ez dute erarik, ahaztu ezazu karrera hori, ahaztu ezazu aukera hori. Ez, bueno, beharren hauek nolabait saiestu egin beharko genituzke, autoa gidatzen ari dena, alaba edo semea delako. Eta hor da guk agian prozesu hori, gure prozesu bezala ere biziko dugu, baina ez da gure prozesua, eta ezin dugu hartu gurea ez den rol hori. Ze gidariaren rola, hain zuzen, seme alabarena da. Eta, bueno, hori da pixkate buruan izan behar duguna, ez? Orduan, nahi baduzu, bigarren mailako rol hori hartu behar duzu, edo itzalean dagoen rol hori, baina beti ere zure rola izango da, entzutea, behatzea, pixkate animatzea, gauzak erraztea, informazioa ematea, edo uneren batean, esan diezaiokegu seme alabari, beira, artikulu interesgarri bat aurkitu dut honen inguruan, eta gian interesatuko zaizu hau irakurtzea. Edo galderak egin diezazkiokegu, edo, bueno, hainbat aukera daude ez, gidaritza hori egiteko, eta beti, aukera edo bidea zabalik utzi behar diogu seme alabari, ardezan gidaritza, ez, edo arri izan dadin bere prozesuaren buru, edo gidari nagusi. Eta agian askotan gure intentzioa oso ona izango da, eta esango dugu, kolpe izugarri hartuko du, eta hobeto hori ez hartzen laguntzen baiot, eta kontuz horrekin, ze beti esaten baldin behar duzu, hau egin behar duzu, edo hau ez duzu egin behar, duzu hor, konfiantza galdu daiteke, edo harremana nolabait apur daiteke, eta erreferente izateari utziko diozu, eta kontuz, ezer hori horretan, badakigu borondatea ona dela, baina kalte handiagoa egin dezakegu laguntza baino. Ordan, nola lagundu, eta da pixka bat itzaldi honen helburua, ez? Bueno, guk familia bezala, pixka bat ulertu behar dugu, gure rola izango dela ikasketa prozesu horiek erraztea, ez? Edo ikasketa aukerak ematea gure seme alabei. Hau da, askotan, gure seme alabak oso sartuta egoten dira mundu akademikoan, eta askotan beraien bizitzan mugatzen da ikastera, eta parranda egitera adibidez, eta bestelako kontesturik edo testu ingururik ez dute ezagutzen. Orduan, interesgarria izan daiteke, bestelako esperientzia batzuk bizitzeko aukera ematea, eta adibidez, kirol esperientziak ematea, edo lan esperientziak ere ematea, edo adibidez, voluntariotza esperientziak bizi alizatea, edo mundua beste ikuspuntu batetik ikusi alizatea, eta, guk horrelako esperientziak izatea erraztu dezakegu, eta, egin dezakegun beste gauza bat da, ate horiek irekitzea, gure seme alabek, 15-16 urte dutenean, ez dute beren burua oso ondo ezagutzen, orduan, interesgarria da beren burua ezagutzen laguntzea ere, adibidez, 16 urterekin nahiko erabaki garrantzitsu hartu behar duzu, adibidez, batxilergoa egin, ala lanbide heziketa ikasi. Eta hori oso erabaki zaila da, eta gian nerabe horrek ez du bere burua ongi ezagutzen oraindik, eta, erabaki horrek segurazki eragin handia izango du bere etorkizun
hurbilean, bide bat edo bestea hartzek, asko eragingo duelako. Orduan guk, pertsona heldu bezala, bai egin dezakegu esfortzua, beraiek beren burua apur bat hobeto ezagutzeko. Agian zuetariko askok taula hau ezagutuko duzue, eta ikusiko zuen eskema honetan, ni haren hainbat dimentsiotaz hitz egiten dela. Eta ni horrek lau eremu izango dituzte. Adibidez, eremu publikoa berdean dagoena, hori da denok ezagutzen duguna, bai norberak eta bai kanpoko ikusten dutena. Bezalde batetik, eremu laranja horretan dago, eremu ezkutua. Hau da, zuk zure buruaz ezagutzen duzun hori, baina gainenakoek ikusten ez dutena edo ezagutzen ez dutena. Eta badago gero eremu itxu bat, eremu burdin hori, eta hori da, norberak ezagutzen ez duena, baina besteek ikusten dutena, ez? Eta hori da, apur bat, bai, norberak ikusi ez duen zerbait, baina gainontzekoek bai ikusi dutena. Eta eremu itxu horretan, bai lagun dezakegu gure semeak edo alabak, alderdi horiek ikustea, ez? Edo itxutze hori pixkat arintzea eta seme alabek beren dimentsio batzuk ezagutzea, baina alde zaurretik ezagutzen zituztenak. Eta gero, azken eremu bat izango litzateke eremu more hori, hau da, eremu ez ezaguna, eta hori da, agian ezagutzeko zailena dena, ez? Baina inork ikusten ez duelako. Baina, bueno, eremu itxuan agian hor bai lagun dezakegu gehiago. Orduan gu, pertsonenduak garenez, bai lagun diezaiokegu gure seme edo alaba nerabeari, kontrastea egiten, eta nolabait ikuspuntu errealista hori izaten, ez? Orduan, imagina ezazue, nerabe ohiko bat, esaten diguna, nik aktorea izan nahi dut, eta guk galdetuko dugu zergatik izan nahi dugu zu aktore. Esango du, nik aktoreak ikusten ditut telebistan, eta asko gustatzen zait, humorezko telesaiak ikusten ditut, eta asko gustatuko litzateke haietariko bat izatea. Azuk guraso bezala, izango diozu, ados, aktore izan nahi duzu, baina horre langabezia itzela da, agian 1000-tik 5 bakarrik lortzen dute lan egitea, agian, zuke egin dezakezuna da, ados, baloratuko dugu, ikertuko dugu apur bat, zerlakoa den, nolakoa den aktorearen lanbidea, eta zergatik ez dugu elkarrekin ikertzen, zergatik ez dugu hitz egiten horretan lan egiten duen jendearekin, eta zergatik ez dugu ikertzen pixka bat interneten nolako bizitza den aktoreena, eta, adibidez ikusiko dugu, aktore batek pila bat ikasi behar duela, eta, zuk aktorea izan nahi baduzu, adibide bat jartzearen, jakin beharko duzu, zentzu diren aldeko eta kontrako argudioak hori izateko. Eta gu pixkat horri biliko gara, kontraste horretan laguntzen, edo gure seme alaba horri pixkat hobeto ulertarazten agian idealizatu duen lanbide bat egiaz zer den. Eta, bestalde batetik, lagun diezaiekegu beren autoestima hobetzen, ez? Adibidez, gure seme alabak pentsatzen baldin badu, ez dela ikasle ona, askotan autoestima baxua izango du, eta hori oso karga astuna izaten da gazte askorentzat, autoestiman zuzenen eragiten du, eta, guk senide bezala, ezin diezaioko ezan, zu ezara ona hau egiteko, edo honetan ezin duzu, ez, guk egian, abiez eskola porrota kasuak egoten diren, guk guraso bezala ez dugu oso ondo jakiten nola kudeatu horrelako egoerak, ez? Eta, ikasleek batez ere behar dutena da babesa eta beraiengan sinestea, izan ere, pertsona guztiok dugu nolabaiteko balioa eta gaitasunak, eta behar dugun bakarra da, gugan sinestea, ez? Eta gero, noski, garrantziak kendu behar diogu erratzeari, erratzeko arriskuari, denok erratzen gara noizbait bizitzan, eta ez da ezer larria, ez da ezer gertatzen, eta pixka bat, drama kendu behar diogu erratzearen kontuari, ez? Eta, orientazio akademiko eta profesionala hitz egiten dugunean, bi errealitate aurkitzen ditugu. Bat izaten da, ikasleen edo gazteen espektatibak, beraiek noski defentzen da lan egonkorra, nolabaiteko soldata egonkorra ere bai, eta lana atsegina izatea. Baina, bestalde batetik ikusten dugu, lan merkatuan edo lanaren mundua, beste ezaugarri batzuez bete dagoela, ez? Adibidez, mobilitate handia egoten da, adibidez, askotan ez da erratza izaten norbere probintzian edo gelditzea, gainera, lehiakortasun handia egoten da, gainera, horrek informazioan ere eragiten du, adibidez, lanpostu bat lortzeko jende asko egon daiteke lehiatzen, eta horrek eragina du autoestiman eta barrez. Eta gero,
kurrikulumaz gain, ez dalako inporta ingenieria edo zer izan, baizik eta nola eman aldiogun balioa gure profilari, ez? Hau da, zein ekarpen egin diezaiok zuk merkatuko alderdi honi, ez? Nola eman diezaiok zuk balioa. Orduan, hemen oso garrantzitsua da, neskamutilek ongi ulertzea zertan espezializatu nahi duten, ez? Adibidez, energia elektrikoa egin dute, edo energia mekanikoa zakite, baina alor batean espezializatu beharko dira, horrek markatuko duelako azkenean desberdintasun nagusia. Eta gero oso alderdi garrantzitsua izaten da, noski da, seme-alabak orientatzean oso garrantzitsua izaten delako, zer den enpresek eskatzen dutena, eta enpresek askotan eskatzen dutena izaten da, norberak norbereaz jakitea, edo norbere gaiaz ongi jakitea, mekanikaz edo dena delakoaz, baina horrez gain izan beharko dituzu gaitasun bigunak, ez? Hau da, ikasten ez diren gaitasun hori. Hau da, adibidez, ikasketa plan batean, ez da sartuko empatia, agian arlorren batean sartuko da, baina oro har empatia eta sartzen ez, edo taldean lan egiteko gaitasuna, edo egokitzeko gaitasuna, entzuteko gaitasuna, edo gatazka bat duzunean, gatazka horri aurre egiteko gaitasuna, edo proaktiboa izatea, edo ongi antolatzen eta planifikatzen dut izatea. Balore horiek, askotan, presek bilatzen dituzte eta ikasketek ez dituzte. Eta adibidez, nik hemen adibidez Bilbon lan poltsa eramatu den, garai batean, eta enpresak eskatzen zidatena izaten zen, begira nahi dugu edo neska bat, edo mutil bat, badakigu administrazioaz badakitela, edo mekanikaz badakitela, baina batez ere, jarrera izatea nahi dugu, egitarrean implikatzea, pertsona erantzulea izatea, arduratsua izatea, eta, askotan ikusten delako, jendeak ez duela nahikoa implikazio izaten, eta hori izaten da zaiena, ez? Nola ezi balore horietan, ez? Gaitasun espezifiko horietan, gaitasun bigunetan, esaten dugu. Orduan, hori da apur bat testu ingurua, erronka ez da erraza, ez gure seme-alabentzat, ez guretzat ere, gu horregoten garrelako beraiei laguntzen edo apur bat, bese izaten saiatzen, ez? Eta, ez da arraroa, askotan, prozesu hau nola baiteko angustiaz edo arduraz edo tentsioz bizitzea, ez? Ohikoa izaten da, eta orduan gure rola horretan bere bizikoa izango da, ez? Oso garrantzitsua izango da. Hemen ikusten duzuen irudian, ikusiko duzu, Granadako orientatzaile baten irudia da, nire kide batena, eta berak hemen laburbildu zuen zein diren gako nagusiak lanbidea bilatzeko prozesu horretan, ez? Horretarako 3 alorra hartu behar dira kontutan, alde batetik nahien edo aukeren alorra dago, adibidez, zer izan nahi dut, zer interesatzen zait, zer dut gustoko, zer motibatzen nau, zer izan nahiko nuke, nolako balioak ditut, nire helburua da dirua irabaztea, ala bestentzako erabilgarri izatea, eta nolakoan naiz nik. Eta orduan, esparru horren inguruan, nik nahi dudan horren inguruan, errotzen da, faktore garrantzitsu bat. Bigarren faktorea izango litzateke ez bakarrik niri interesatzen zaidana, baizik eta zertarako gai naizen, gauza bat interesatzen zait, baina gai naiz hori egiteko edo beste zerbait, ez dago ala beharrez lotuta, ez? Orduan hori beste esparru garrantzitsu bat da, eta hirugarrena izango litzateke inguruak ematen dizkidan aukerena. Hau da, adibidez, demagun nire seme edo alabak ingeniari aeronautikoa izan nahi duela, baina Euskal Herrian ez dela horrelako ikasketarik eskaintzen. Orduan, kanpora joan beharko du, denagun Madrilera, eta ez ditugu baldintza ekonomikoak hori ordaindu ahal izateko, hori adibide bat da. Orduan, ikasketak edo lanbidea aukeratzerakoan, 3 planeta hauek, esan dezagun, bat egin behar dute, elkartu egin behar dira, eta 3etako apur bat urruntzen bada, ez dugu balio. Begira, duela egon batzuk, pertsona batekin hitz egin nuen, mekanikarekiko kriston grina zuena, pertsona nagusia zen, eta mekanikarekiko interes handia zuen, eta esaten zuen nik odolean, edo zainetan odolau daramatez, mekanikarena. Eta esaten zuen behira, nik orain 49 urte ditut, eta dirudienez, ematen didaten lana,
da, bai, mekanikari gisa izateko, baina 250 euro ordainduko didate, eta nik badut esperientzia laboral handia, ordan kasu honetan, zer gertatzen da? Ba, bai, pertsona horrek gogoa eta gaitasuna bazituen, baina hirugarren faktorea, hau da inguruarena, ez etorren bat, orduan hiru munduek ez zuten bat egiten, eta orduan esaten zuen behira, agian automozioaren mundua, ez da interesgarria, kanpora joan barko nahizelako, agian nahiago duena da, egonkortasun ekonomikoa izatea, eta bar. Eta orduan, pertsona hori nahi gabe elementu klabe edo gako bati referentzia egiten. Hau da, denboran ere aldatu egiten dela planeta hauetako bakoitza, ez? Adibidez, nik orientatzaile gisa ikusi dut, adibidez, 16-17 urteko gazteekin, begiratzen dutela adibidez, zer gustatzen zaien, eta hori bakarrik. Ez dute baloratzen adibidez, nolako ingurua duen lan horrek, edo nolakoa den lan hori beringuruan, edo langabezia handia dagoen sektore horretan, eta horri ez diote inbeste begiratzen, ez? Baina adibidez, gazteeko eta lago eta bosto eta 6 urte dituztenen, askotan haien interesak aldatu egiten dira. Haien interesgarriena ez da gustatzen zaizuna egitea, baizik eta egonkortasuna izatea, eta, agian egiten ari naizena ez da erabat interesatzen zaidana, baina egonkortasuna ematen dit. Orduan, horregatik hainbeste jendek egiten ditu oposizioak funtzionario izateko, eta agian 15-16 urte zituen ez zuen ere horredaz pentsatuko, ez, berak nahi zuena zelako, eta abokatu ingenieri izatea, eta gero, egoera aldatu da, eta, bizitza kontak eman ditu, eta azkenen planteatzen ari da oposizioak egitea egonkortasun ekonomikoa izateko, inguruak hori eskaintzen diolako, Eta hori, nolabait tristea da, ez, erakusten duelako, ez duela beste aukerarik izan errealitatera egokitzea baino, ez. Baina, esan dezagun, pertsona batek azkenen bere bizi proiektua betetzea lortzen duenean dela hiru planetek bat egitea lortzen duenean, ez? Adibidez, gustatzen zaidan lan egiten dut, astelehenetan 8etan esnatzen naiz, eta gogotsu joaten naiz lanera, gustatzen zaidana egiten ari naiz. Nahiagoko nuke oporretan egon, baina gustatzen zait egiten dudana, ondo pasatzen dut, eta gainera, lan giroa edo testuingurua ona da, soldata gutxi gora bera duina da, eta hori da pixka bat lortzen saiatu behar garena. Eta ez da beti gertatzen, ez? Guk pertsona heldu bezala, orduan gazte horiei eman behar diegu kontrasterako elementu hori, ez? Eta kontrasterako elementuak behartzen gaitu informazio izatera, edo behintzat informazio hori bilatzera, ez? Adibidez, lehen, zinegotziak esan digu, nola sistema oso komplikatua den, askotan gertatzen da, gure semeak edo alabak, DBH-en dago, eta goaz, institutuko hitzaldi batera, eta eskaintzen digute kristoren ikasketa ibilbidea, egin beharko du erdi mailako gradua, eta gero goi mailakoa, eta askotan hezkuntza sistema, ulertzeko sistema barruan ez daudenentzat, gogorra izaten da, edo zei izaten da, informazio asko izan behar izaten dugu. Geritze egingo dugu betu horretaz, ikasketa ibilbidea, agian interesatuko zaizuelako. Baina, orduan, esan dugun, aipatu ditugun eremu horietan, momentu bat, hori da, nahien edo gaitasunen alor hori, edo bi planeta horiek, elkartu daitezke autoezagutzaren alorrean, hau da, ezin izango dut ongi erabaki, ez dut nire burua ongi ezagutzen. Orduan, ezer erabaki edo aukeratu aurretik, oso garrantzitsua izango da, pertsona horrek, ongi pentsatzea, bere helburuen inguruan, bere aspirazioen, balioen, jarreraren, izaeraren inguruan, eta guk, alor horretan, laguntzeko aukera izango dugu, ez, bere burua ongi ezagutzen, adibidez, edo galdetuko dugu gaita, nola ikusten duzu honi dagokionez, edo nolako izaera dut, eta esango dio, eta uste dut oso trebea zarela eskuekin, edo gaitasun sozial handia duzula, edo, nik uste dut hortik jo dezakezuela, gaitasun handia duzula kontrako. Eta gero, ikusiko dugu hainbat tresna dela interneten, lagunduko digutenak ere, seme-alabei ideiak ematen, edo horren inguruan hausnartzen, balioen interesen inguruan, eta horre interneten dauden tresnak dira, eta eskuragarriak dira. Eta, gero ikusiko ditugu, eta lagunduko digutela ikusiko dugu.
Eta tresna horiek izan gabe, egia zailagoa dela erabaki ona hartzea, ez? Eta egia da askotan, gazte batek esaten digunean, ez? Edo guk aletzen digunean, zuk zer egin nahi duzu, eta berak erantzuten du, espero ez duzuna, eta gauzarik txarrena, eta esaten izuz, ez dut ideiarik, ez dakit zer egin nahi dudan. Eta esatuzu, hemen sakon jo beharko dugu, benetan aurkitzeko zer den gustatzen zaiona, ez? Benetan esaten izunean, duela ideiarik zer egin, esaten ari dena da, seguruenik ez duela bere buruare ezagutzen, ez dakiela nola sar daiteken lan mundu horretan, nik ezagutzen, berak ezagutzen mundua delako, goizean esnatu, institutura joan, bere lagunekin joan, parrandan atera, eta, claro, lan mundua beste mundu bat da, bai, ikasketen mundua oso bideratuta dagoelako, dena dago oso lotuta, eta lan mundua, pixkat hortik ateratzen delako, ez? Egia batzuetan praktikak izaten dituztela, eta, apur bat, lan munduarekin, mundu alarekin kontaktua izaten dutela, baina gutxitan gertatzen da, ez? Gutxik izaten dute horretarako aukera. Orduan, norbere burua ezagutzea oso garrantzitsua izaten da, eta, nola lagun diezaiok gazteari bere burua ezagutzen, alde batetik, testak daude interneten, ez da beharrezkoa oso urrunera joatea, testu horiek erabil ditzakegu gazteari bere burua ezagutzen laguntzeko, eta gero oso garrantzitsua da kontrastea, ez? Seme alabari esaten badiogu, begira, nik uste dut, zuretzat interesgarria izan daitekeela alderdi honi begiratzea, edo, egia da, ez nuen horretan pentsatu, edo, egia da askotan gazteek ez dutela izaten oso ongi definitutako autokontzepzio bat, eta askotan iruditzen zaie direna, baina txarragoak direla, ez? Askotan pentsatzen dute desastre gutxa direla, eta, nire etorkizuna oso txarra izango da, ez? Edo norbere etorkizuna oso txarra izango da. Ordan, autoestima hori indartzen lagun diezaiekegu, beraien gaitasunak ikusilaziz, ez? Esan ez, zertan nire onak eta bar. Gero autoezagutzaren beste alderdi bat da, haiek dakitenaren inguruan, egiten dakitenaren inguruan, hausen hartzea zen denok ditugu gaitasunak, denok gara onak zerbaitetan, eta, ongi dago horretaz konturatzea, ez? Orduan, horre nola beteko ezagutzak, edo gaitasunak, edo trebetasunak izan dezakegu. Orduan, gazte batek esaten digunean, ez dut ideiarik zer egin, ez naiz ona ezertan ere. Orduan, hor egin beharko dugun lehenengo kontua izango da, galdetzea, zein da gehien, edo ondoen ematen zaizun ikasgaia, zein ikasgaitan zara ona? Esango izu, begira, teknologian ona naiz, edo fisikan ere bai, edo ingelesean, gaztelanian zaiten beste gustatzen, eta, orduan ikusiko dugu, zein lanbide egon daitezkeen lotuago ikas eremuekin, ez? Eta, agian horrela, zeharka, gaitezke ikusten non izan daitekeen, ona edo zein gaitasun izan ditzakeen gazte horrek, ez? Orduan, gero ikusiko genuke zein ikasketa diren egokienak, ikasgai horrekin lotuta, eta beti esango digu, badakizu, uste duzuna, baino gehiago, ez? Orduan, nola lagunduko dugu gazteari garatzen, batez ere, ez institutuko gaitasun horiek, horiek beti ikasiko dituelako, ingelesa, matematika, hizkuntza da historia. Nola gara ditzake, pertsona bera izaten lagunduko dioten gaitasun horiek, ez? Gaitasun hobeak izango dituen pertsona, ez bakarrik presentzat, baina pertsona gizari, ez? Eta, horre errealitatearekin harremanetan sartzen lagunduko dioten esperientzia guzti horiek beti positibak izango dira, beti ikusiko dugulako hor kanpoan, benetako bizitza horretan, esperientzia hauek interesgarrago direla, edo beste hauek izain beste, eta agian ikusiko dugu, agian hainbeste arduratzen zaituen gai hori, eta esatuen zufo, desastre bat naiz honetan, eta gunero jomar naiz institutura eta oso txarra naiz horretan, baina agian lan munduan deskubrituko duzu beste errealitate bat, eta esango duzu, agian privilegiatu naiz, esango dut, igual, hau ikastezaket eta honetan ona naiz, eta beti ikusiko du, norbait txarragoa dela, edo ez dela intrebean nik ongi egiten duen horretan, ez? Orduan, lagundi ezaiekegu guztien beste pertsona bat zuei lagundi ezaieketela, eta, horretan honak direla, ez? Edo, agian hizkuntzak ikasten honak dira, edo atzerrira joateak ere lagunduko die, eta beti, taldean lan egiteak
asko laguntzen dira, askotan gazteak kiroletan egoten dira, edo aisialdiko taldeetan, eta horrik hasi dute taldean lan egiten, bat gehiago izaten, taldean antolatzen, eta horregatik da hain garrantzitsua, askotan joera izaten dugulako, ez? Gazteak ordenagailuaren horrean egoten diren etxean, denbora pasatzen, jolas, eta beti anima ditzakegu zerbait taldean egitea, ez? Beti taldea aberastasun handia delako eta asko ikasten delako, ardurak hartzen etxe barruan ere, ez? Taldearen bidez, askotan etxean ez dutenean arduran dedik hartzen eta direnean ohituta egoten ardurak hartzeko, arroioa da, oea egitea, lagarbitzea, harriko egitea, zeregin horiek bizitzaren parte dira eta nolabait laguntzen digute daukaguna balio esten, ez? Esaten begira, zenbat kostatzen den denari egiteak, ez? Edo esatea begira hau egiten du, aitak edo amak egiten du, baina begira bendik egiten du eta esfortzuaren balio hori ikas dezaten, ez? Eta bestalde garrantzitsua da ere ikasteko ohiturak garatzea. Adibidez, ikas dezatela berehalako plazerari uko egiten ikasteagatik eta esan begira, lagunek izan didate kalera ateratzeko eta atera nahiko nuke, baina berotxoa izan behar naiz eta badakit orain ordu bete ikasi behar dudala eta etxean gelitu behar naizela. Ez orduan ez esaten ikasi behar dute eta bizimodu oso izaten ikasi behar dute eta orduan hori guztia eta gutxi eta emagun eskolaz kanpoko balio horiek dira pixka bat gure semeari edo labari lagunduko diotenak heldu bihurtzen eta pertsona gisa garatzen, ez? Esan dugu, apur bat alderdi garrantzitsuena diela, zer gustatzen zaidan, zertan naizen ona, hirugarren alderdi hori dela, zein den testu inguru soziala, ez? Nik ezin dudalako nahi duan egin, ni gizarte batean bizi naiz, eta beraz gizarte horretara egokitu behar naiz, dauden ikasketetara, eta orduan oso garrantzitsua da, ezagutzea zein ibilbide akademiko edo laboral eskaini aldizki egun gazteei agian guk noski nolabaiteko ibilbide laborala egin dugu, eta hortik ere hitz egin diezaiekegu, ez? Eta, adibidez hitz egin diezaiekegu dauden merkatu nitxo ez, edo dauden ikastaro edo beken inguruan, noski, erantzun duzun guztia ez da gurea izango, baina esan diezaiekegu, zeratik ez duzu ikertzen apur bat ibilbide akademiko horren inguruan, bilatu informazio interneten, zer ikusten duzun. Eta, batzutan agian etxera joango dira eta esango dute. Nire lagunek hau egingo dute, eta askotan berelako joera izaten da, batez ere batxigergotik unibertsitatera joaten direnean, esatea, ez duan ez oso argi, eta nire lagunek hau egingo dutelako, nik ere hori egingo dut. Eta esan behar dugu, itxaron, geldi, hartzen ari zaren erabaki hori hausnarketa personal batetik datorrela, zure burua eramaten duzten ari zara. Horren, kontuz, hartu zuretzako onena den erabakia. Horren, zu pertsona bakarra zara, eta gizarteak zugandik onena espero du, eta gotitu barko zara, baina ona izan barko zara, ezin duzu besteen bidea egin. Beste bide hori besteena da. Orduan, erabakiak hartzeko bidea prozesu bat izan behar da, eta, gerta daiteke ez, neska motil batek esatea, nik adibidez gaitasun beretzia dituzten ikasleekin lan egin nahi dut, edo Asperger dutenekin, edo ez dut lan egin nahi, ikasketak izan dira, eta ez dut lan egin nahi, edo gero, ez daiteke denbora pasatzen dela, kolektibo horiekin kontatu izan dutela, adibidez voluntariotzaren bidez, eta esatea, begira, orain asko gustatzen zaitere mu hori, eta irakasle bezala, oso pozik nago ikastetxe honetan, adimen horretasuna duten pertsonekin, horrek esan nahi du, gure erabakiak, edo gure seinaladen erabakiak, 16-17 urtekin, erabaki batzuk izan daitezkela, baina gero 21-22 urtekin beste erabaki batzuk izan daitezkela. Zentzu horretan, lehen esan dudana, ez? Garrantzitsuena da, bide hori koherente izatea, buelta gehiegi ez ematea, komeni da, baina, elkarrekin ikertuko dugu aukera ona den, zer eskaintzen digun aukera horrek, zer positibo eta zer negatibo, eta hortik joko dugu agian, eta batzuetan agian kasuren bat egongo da, egingo dugun kasu A plana eta B plana, eta adibidez aktore izaterekin ez, nik ez dizut ideia hori burutik kenduko, baina kontutan izan oso mundu zaila eta komplikatu izango dela, eta agian badazpala B plana pentsatu nahi izango duzu, eta hori oso ezberdina da, esatearekin, oso bestelako da, esatea, aktorea, zertarako,
Eta ez, agian oso faktore ondo izango da, eta benetan bere grina da, eta oso ondo egingo du. Orduan, oso elementu garrantzitsua izaten da, esatea ez dagoela irteera objektiborik, baizik eta pertsona bakoitzak bere irteerak dituela. Eta hau, zure pasioa baldin bada, eta benetan pasioa zaren ez, grina zaren ez. Oso zaila da gero ez egitea, benetan hori baldin bada bere grina, edo zein gauza egingo du horretara iristeko eta hori egitea lortzeko. Orduan, naiz eta, inguru zaila izan, eta agian oso talde txikia dago, hori egiten da, baina, agian pasio handiarekin, lortuko du horretara iristea, ez? Eta bide horretan, beti pertsona bezala garratuko da, bere buruaren inguruan gehiago ikasiko du, eta, ondo gongo da. Orduan, oso garrantzitsua da, hasieratik ate hori existea, eta pausu bat, urrats bat egiten duenean, ate hori existea, gure borondaterik onenarekin, baina esango dugu, kriston kolpea hartuko du, kontuz, ez, agian ez dugu kolperik hartuko, hartzen badu, bere erabakia izan da. Orduan, pizkate dauden aukeren inguruan, ikerketa sakon hori egitea eta hausnarketa lasaia egitea, garrantzitsua da, ez da. Nik askotan ikusi dut gazteekin ez, adibidez, DBH-en ez zirela oso ikasle izan, adibidez, ikasorteren bat errepikatu zutenak, eta lanbidezik eta puntaratzen zutenak, batxilerraren ordez, eta, etxean zaten dut, saiatu batxilerrarekin, zergatik ez? Ez aizu bain gogorra egingo, probatu, nola egiten duzun batxilergoa, eta, ikasle horrek, guraso imen egitearren, eta gogoan dirik gabe, batxilergoa egingo du, edo beste aukera batean sartuko da, eta gero, azaroa iristen da, eta ikusten dugu, gazteak ez duela gehiago oetik altzatu nahi, ez duelako institutura joan nahi, ez duelako bere interes eta gustuekin bat egiten, eta, beste gabe egin duela, gurasoei men egiteko du bere lagunak horra joango zirelako, eta bera ezelako izango batxilergoa egingo ez zuen tontoa karra, ez, komatxo artean, orduan, berea ez zen bide bat bortxatu du pizka bat, ez, orduan, garrantzitsua da gazte horiei entzutea, eta haien guri gustatuko litzeguke, haiek bide bat edo beste hartzea, baina, agian bide okerra hartzen badu, gero horrek ondore txarra izango ditu, esango du jota gabein, zer egingo dut nire seme edo alabarekin azaroan, zer egingo dugu urte osoan, komentxartean, zaborretara botako dugu urtea, orain arratsaleko ordu bietan esatzen da, ez du ez ere egin nahi, desmotibatuta dago, kasu horretan, B plana egin behar da, horrek esan edo, begira, aurten bidea ez da zuzena izan, baina aprobetxatu urtea, ikasi hizkuntzak, edo egin aberastuko zaituen zerbait, ez, edo eziko zaituen zerbait, edo zentzu horretan, garrantzitsua da, gure seme-alabei ongi entzutea. Zerta daiteke ere, talde batetik, seme edo alabak, konfiantza handiek ez izatea bere buruaren gain, eta zeta, batxilergoa ze zaila izango den, oso gaizki egingo dut, eta gero ez da inbestunako, eta ondo egiten dute, horren hor, benetan garrantzitsua da zein diren pertsonaren beldurrek, eta ikustea benetan pisuzko beldurrak diren, edo nola baiteko arrazoia duen horretan, edo ez dena inbesterako, ez? Edo agian, agian hobea da lanbidezik eta egitea, eta ofizio bat ikastea, eta lan hori egitea, edo ez? Edo agian oso bokazio definitua dut, esango du nik soldatzaia izan nahi dut, oso lanbide hona da, soldatzea nahi esotzen dut, aurrera. Mundu guztiaren zatez da, batxilergoa eta unibertsitatea, aurki dezakegu pertsonaren bat, bere buruan konfiantzaz duena, eta ez da, batxilergoa egin behar dut, eta, ikusiko duzu agian, DBH-en ez zela oso ikasle hona, baina gero batxilergoa ikasle hona dela, orda, kasu bakoitza, berezia da, bakarra da, eta ondo ikusi behar da. Ordan, ikasketa ibilbidea ikusteko, ez dakit ikusentzuten ari zareten pertsonen artean, zeputuraino daukazuen honen inguruko ezagutza, baina adibidez, badakizue, edo agian seme-alaba DBH-en izango duzue, edo agian batxilergoan duzue, ordan, hau da pixka bat, ikasketen ibilbidea, aurrezkuntzetik unibertsitatera arte, ez? Ordan, DBH laugarren mailan dagoen batek, hau da, 16 urterekin, erabaki beharko du lanbide heziketa egin, ala batxilergora joan, eta erabaki horrek, ondorioak izango ditu, ondorio garrantzitsuak izango ditu gazte horren bizitzan, ze ez duelako soilik zikloa aukeratu behar, edo batxiler mota eta bar, baizik eta
egiten duen horrek, gero eragina izango duelako unibertsitatera joatean. Hau da, adibidez, zientzia sozialen o gizarte zientzien batxilergoa ikasten badut, erraztasunak izango ditu dela, gero adibidez, soziologian sartzeko, edo beste karrera mota batean. Edo adibidez, batxilergo zientifiko-teknologikoa egiten badut, bidea zabalik izango dudala ingenieritza bat ikasteko, edo zientzietan sartzeko, eta beraz, gero aldatu nahi badut, eta adibidez, gizarte zientzien batxilergo bat aukeratzen badut, eta gero, karrera teknologikora joan nahi badut, pixka bat gehiago kostatuko zait karrera horretan sartzea, eta naizelako lehentasunezkoa izango. Orduan, egia da, erabaki garrantzitsua dela, eta 16 urterekin, gazteek presioa esaten dutela, erabaki ona hartzeko, gero, etorkizunan eragina izango duelako. Eta gero, gauza bera, adibidez, lanbide heziketa ertaina egiten duten gazteek, gero, balentza batzuk edo beste izango dituzte goi mailako gradu bat. Orduan, eskema hau, hemen jarri dut, ongi islatzen duelako, nola, ikusi den beti lanbide heziketa, batxilergoa baino maila basoago batean, ez? Eta, hemen, gezi bat falta da, ongo litzatekena, batxilergotik goi mailako graduetara. Adibidez, pertsona batek batxilergoa amai dezake, eta aukera bakarrez unibertsitatera joatea, beste aukera bat da, goi mailako gradu bat egitea. Hori ere, aukera gana da, eta, goi mailako gradu hori egitea, beti egongo da, batxilergo motaren menpe, ez? Adibidez, batxilergo zientifikoa izan ez gero lehentasuna izango dut, goi mailako gradu bat egiteko, adibidez, arlo teknikoan. Orduan, beti lehentasunen gaia, plaza edo lekuen araberakoa izango da. Orduan, ez badago lekuen arazorik, baldin badago denontzat ez duzu sartzeko arazorik izango, baina leku gutxi egonez gero, batxilergoak eragina izango du horretan. Orduan, zentzu horretan, ibilbideak horrela eragiten du, ez? Orduan, adibidez, DBH laugarren mailan nagoen gazte baten pentsatzen badugu, adibidez, batxilergora joan daiteke, edo lanbide heziketara, eta ikusiko dugu bi bideek unibertsitatera eraman dezaketela, unibertsitatea interesatzen baldin bazaio, gazte horri. Eta ikusiko dugu, lanbide heziketa egiten duen pertsonak, bi titulu izango dituela, bat maila erdikoa, erdi mailakoa, eta ez goi mailakoa. Orduan, hemen, garrantzitsua da guk guraso bezala, kontuan hartzea, edo ondo ezagutzea, ibilbide horren gaia, ez? Gutxienez, ondo uler dezagun, ikasketa zentroko orientatzaileak ikusi seme alabari izan diona, edo, ibilbide horiek nola eragingo diote gazteari, ez? Eta hori ez da nahikoa maiatzean itzaldi batera joatearekin, ja dena definituta dagoenan oso, berandu delako, baina orain, adibidez, azaroan, gara izaudete, honetaz informatzen hasteko, gazteak aldaketa periodo batean daude, eta, ikustezakezue, gaurtik hasita, ikustezakezue, begira dezakezue, zein diren aukerak, eta, pentsatzen hasi, ez, zein izan daiteken ibilbidea. Ordan hori, ezagutzea ongi dago, eta beste alde batetik, nahiko nuke, zuei erakutsi nahiko nizkizueke, baliabide batzuk, jakiteko nola lagun diezaiken gurasoei ere informazioa bilatzen ez, eta hori gure seme edo alabekin batera egin dezakegu. Horretarako webgune garrantzitsuena, Euskadin, da Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza webgunea. Orduan, hor agertzen da, dagoen eskaintza guztia, hezkuntzari dagokionez, eta oso webgune zabala da, informazio asko dago, eta denbora behar da, beretan ibiltzeko, gauzak aurkitzeko eta bilatzeko. Baina, gero ja, lanbide heziketen inguruan, estatu mailako webgunea dago, eta hori ministerioaren webgunea da, oso webgune osoa da, batez ere lanbide heziketa egin nahi duten bintzat, eta gero, noski unibertsitatearen arloan, EHUren webgunea dago, eta hor agertzen da pixka bat unibertsitatera sartzeko dauden sarbideen informazioa, sarbide zelaiturik inguruan, zein den egutegia, zein intzuk izaten diren notak, eta noski, ez daudenok, bakoitzak zuen interesak izango dituzue, baina, dozein kasutan, informazio iturri hauek, nahiko oinarrizkoak eta garrantzitsuak dira, ez? Gero beste gauza bat, imaginatu,
semedoak edo alabak psikologia egin nahi duela. Esaten du, batxilergoan dago eta psikologia egin nahi du. Jo, baina esan didate ez dagoela lan irteerarik. Orduan, non bilatuko nik informazioa lan irteeren inguruan. Benetan hori ikasten duen jendea ia lan munduan sartzen ari den, ala ez. Orduan, bueno, askotan ez dugu horren inguruko informaziorik izaten, eta ikusiko dugu webune honetan, horretan inguruko informazio aurki dezakegula, adibidez, lanbideren webunean, zuk zure lanbidea jarriko duzu, ze ikasketa mota egin duzu jarriko duzu, eta hor jarriko du, azken urteetan ze pututrainoko kontratazioa egon den, edo, bueno, zenbait jende gortu duen lana, eta hor jarriko du psikologia, eta hor jartzen du zenbat kontratu egin diren lan arlo horretan, azken urteotan, eta ikusiko dugu, ia kontratazio maila altua, basua, edo ezerezekoa den. Ikusiko dugu agian, adibidez, bai, psikologia ikasketak direla, baina gero lanbidea beste daitekeela, zuk psikologo bezala lan egin dezakezu ikasketa zentro batean, ikastetxe batean, edo, bueno, beste zerbait egin dezakezu. Orduan, horrek ere lan aukera ugari irekiko ditu, ez? Eta, adibidez, jakin nahi badugu, lanbide heziketako titulatuek edo unibertsitatean ikasi dutenek ze punturaino lor dezaketen horren inguruko lana, bueno, hor lanbideren webgune horretan agertuko dira estatistikak, ikusiko dugu adibidez. 2020an unibertsitatean amaitu dutenen artean, nola sortu diren lan munduan pertsona horiek. Ia beraiek ikasitako horrekin harremana duen lana den, edo nolako soldata duten, eta orduan oso informazio osoa da, gure seme-alabei laguntzeko, eta begira, hemen esaten dute ez dagoela laneko, begiratuko dugu ia den. Eta, bueno, oso garrantzitsua da beti zurrumurruei kasurik ez egitea, eta informazioa kontrastatzea, ez, eta datuei begiratzea, eta, bueno, lanbiden, horretarako bi tresna oso erabilgarri ditugu, eta gian, bueno, gure semea doala, EDBH laugarren mailan dago, eta oraindik iruditzen zaigu urruti dagoela, karrera batera joteko aukera, baina, bueno, beti da interesgarria, ez? Eta hemen lanbiden, webgune horretan, ere ikusten da, lanbide heziketan amaitu duten artean, zenbatek lortu duten lana, edo beraien arloaren lotutako lana den, bueno, oso webgune interesgarria da, oso esteka baliagarria da. Eta, bueno, amaitze aldera, ikusiko dugu gure gazteak askotan orientatzen ari garela etorkizun bateko lanerako, eta agian egin duten lana gaur egun ez da existitzen, oraindik. Hau da, mundua konplikatua da, azkarra aldatzen ari da, eta zaila da lan horretarako prestatzea ez, baina joerak zein diren badakigu, eta lan merkatuak hartzen dutenak badaude, eta horre badaude oso joera markatuak ez, adibidez, badakigu X alorretan, abiz teknologiaren alorrean, jendeak lana izango duela etorkizunean, adibidez, automozioan, elektrizian, robotikan, inteligentzia artifizialean, informatikan ere lana egongo da, big datan, zibersegurtasunean, bioteknologiaren alorrean ere lana egongo da, adibidez teknologia, medikuntzaren ere ikerketaren orduan aplikatzea, marketingen lana egongo da, logistikan ere bai, begira, mundu globalizatu batean bizi gara, eta gaur egun, fruta denan, ikus ditzakegu Txile, Peruko produktuak, orduan logistika oso garrantzitsua da. Energia berriztagarriak ere oso garrantzitsuak dira, eta hori lotuta dago bai lanbide heziketa, bai unibertsitatearekin, eta noski oso geroz eta gizarte zaharrago baterantz joaten ari garenez, pertsona nagusien zaintzak eta osasungintzak ere, horrek ere garrantzia izango du, pisozko gaia izango da, eta azkenik aisialdia, ez? Aisialdirako ere, torkizunan aurreikusten da, gutxiago lan egingo dugula, eta aisialdirako denbora gehiago egongo dela. Hori da esaten dena, gero ez dakigu nolako errealitate izango den, baina, alkialerekin lotutako lanbideak ere, interesgarriak izan daitezke. Eta, lanbide heziketaren alderdi espezifikoan, nik hor esango nizueke, hemen Euskadin, eta estatu mailan ere bai, alderdi teknologikoek beti izaten dutela lana, ez? Elektronikak, mantenimen industrialak,
aire girotua, berogailua, informatikoa, bueno, horrelakoak instalatzeko zerbitzuk ere garrantzia izango dute, eta, bueno, teknologiaren barruan, elektrizitateak, elektronikak, bueno, etorkizuna izango dute, eta nik ikusi dut, adibidez, instituto batean, batxillerren teknologikoa egin dutenek, denek lortu dutela gero, alderdi horretan, arlo horretan lana. Eta, bueno, zure seme alabari gai hori gustatzen ez bazaio, ez da zer gertatzen, beste gai batzuk ere daude, adibidez, lan merkaturako aukeran dituztenak, adibidez, restaurazioa, administrazioa eta finantzak, merkataritza. Orduan, esan dezagun, teknologia izaten dela beti da gehien eskaintzen duena, baina ez soilik ez da, eta askotariko aukerak egoten dira, adibidez, ingenieri teknikoak ere behar izaten dira, bai, eta oso alor interesgarria da, eta hor joerek esaten dute lanik ez dela faltan egongo. Eta gero, nolako baliabideak izan ditzakegu eskura, interneten daudenak, eta lagundi ezaguketenak. Adibidez, norbere burua ezagutzeko baliabideak hemen 3 jarri ditut, adibidez, herramienta bat deitzen da funtzionadeko, eta hor galdetzen du, zer gustatzen zaizu egitea zure isialdean. Adibidez, niri gustatzen zait txakurrarekin egotea, paseatzera joatea, edo aisearirako talde batean egotea gustatzen zait, eta hortik abiatuta, izaeraren ezaugarriak ateratzen dituzte, lagun biezaguketenak ikusten nolako lan motak egon daitezkeen lotuta gure izaerarekin. Kontua da, gustatzen zaigun hori, gozarazten digun hori, gure lanbide bihurtzea, ez? Eta, adibidez, musika gustatzen zaienak, edo paseatzea gustatzen zaienak, edo animaliekin egotea gustatzen zaienak, edo kirola egitea gustatzen zaienak. Hortik ateratzen dituzte izaeraren ezaugarriak, pixkat gero lan munduarekin ere lotu daitezkenak. Gero, Aragoiko kide batek ere webgune hau garatu zuen, tfp20.es, eta hor, izena eman behar da webgune horretan, eta hainbat galdetegi daude, pertsonak berak bere gaitasunak ebaluatzeko, bere interesak ikusteko, eta hor sartu izena eman, eta listo, tfp20.es, webgunea doaineko plataforma da, eta azkenik, goien artean, hor dago beste webgune bat, mywaypass.com, erreminta ludikoa da, jolasteko erreminta da, eta horren bitartez, pertsona, hainbat erronkatan sartzen da, pixkaten joko edo jolas giroa dago, eta horren bitartez, gure semeak edo labak, bere buruaren inguruko gauza gehiago jakingo ditu, bere interesak, zertan den nobea, zertan ez da inbeste, eta, zuen seme alabari lanbide heziketa interesatzen baldin bazaio bereziki, hor dago beste webgune bat, fpbide.com, hori da, beste webgune bat, hainbat galdetegi dituena, zehazki lanbide heziketen inguruan. Eta hor, adibidez, lanbide heziketekin lotutako hainbat galdetegi daude, eta bideoak, eta irteerei buruzko azalpenak daude, eta azkenik auto ezagutzarako kontuarekin lotuta ere oso tresna baliagarria daukazu hemen, dela IKT baliabideak ikasketak aukeratzeko, eta hori da GR, ditze zaiona. Eta hori da, edukaweb.com webgunean dagoen baliabide bat, eta horre ere beste galdetegi bat daude, pertsonari lagunduko diotenak ere interesak zein diren ulertzen, ez? Orduan, honen bidez, pertsonak pixka bat bere buruari galdetuko dio zer den gustatzen zaiona, eta gero mugikorrekin ere badago app bokazional deitzen dena, eta horre ere hainbat galdera daude, interesen eta bokazioaren inguruan gehiago jakiteko orduan ikusten duzuenez tresna asko daude, eta beti da egokia tresna horiek profesional batekin kontrastatzen nik gomendatuko nizueke beti zuen ikastetxeko orientatzailearekin harremanetan sartzea, eta esatea begira. Galdetegi hauek egin ditugu, ematen du gure seme alabak honetiko interesa duela, baina beti ongi dago ikastetxeko orientatzailearekin hitz egitea, kontrastatzea, hobeto ulertzeko, ez? Eta, tutorekin ere bai. Ordan, esan dakoa, erreminta erabilgarriak dira, baina
osagarriak dira, ez dira oso garrantzitsu bakarra, edo balio duen bakarra. Ordan, bueno, amaitze aldera, eta lehen esan dudanez, dago estrategia bat, nik asko gomendatzen dudana, lehen esan dugu, batzuetan, seinalabi ikasten zaiena dela, ikasketen mundua eta lan mundua oso bereizita egoten direla. Orduan, interesgarria da, lanbide, edo ni esemela bara interesatzen zaio, lanbide horretan lan egiten duen pertsona batekin harremanetan sartzea, eta galdetzea, ez? Berakutsiko diguzu nola egiten duzun lan? Beste soldadorea zara, edo medikua zara, edo, bueno, interesgarria litzateke, adibidez, gure seme edo alabak pertsona horrekin egun bat pasatzea, bere lantokian, eta horrela ikusi izatea, egunerokotasunen nolakoa den. Eta gazteak ikus dezala, begira egunerokotasunean, deiak jasotzen ditu, hau egiten du, hau eta beste egiten du, ez? Horren, posible bada, egun bat pasatzea profesional horrekin bere lantokian, horrek asko lagun diezaioke gazteari, ez? Adibidez, nire inguruko pertsona batek hau egin zuen duela gutxi, logopediaren gaia zuen buruan, gaztea logopedaren gana eraman zuen, ikusteko nola egite zuen lan egon normal batean, eta horrela gazteak gero esatzen, gustoko dut, edo dut gustoko, ongi, edo posible da, gazteak, zalantzasko izatea, eta askotan lanbide bat idealizatzea, ez? Adibidez, gazteek suhiltzaile izan nahi dut, esaten dute, suhiltzaile izatea, izugarria da, primeran pasatzen da, baina, zergatik ez duzu suhiltzaile batekin hitz egiten egun batean, zergatik ez diozu galitzen delakoa den bere eguneroko lana, ez? Eta ia sortea duen, eta egun batean bere lanera eramaten duen, eta, berarekin egoteko aukera ematen duen, ikusteko zer egiten duen, eta, hori da pixkat, kontrastatzeko, ia benetan zuk edo suhiltzaileen inguruan uste zenuena, ia egiazkoa den, ez? Edo ia idealizatu zenuen, edo errealitatik hurbil dagoen. Eta, askotan, lanbide askotan mota horretako programak egoten dira, gazteak eramaten dituzte beraien lan edemura, ikustera, zer egiten duten. Euskadin horrelako programa bat egon zen aspaldi, baina gero kendu zuten, tamalez, ez dago horrelakorik. Baina horrelako orientazio jarduretan inbertitzea oso interesgarria da, eta, tamalez, Euskadiko ikastetxe guztietan ez da orientatzailerik egoten, eta, tamalez, ez dugu egoerarik onena bizi orain, ez, horren inguna, baina, dagoenarekin aurrera egin behar dugu, eta, alik eta informazio ginen bildu alden dugu, ez. Eta, adibidez, institutuan ikasketa bidaia antolatuko dutela, zer zaitez hori antolatzeko batzordean, edo, ikus ezazu zer den gauzak antolatzea, talde bat lan egitea, edo, saia zaitezte beti gazteak horretara motibatzen, gauzetan parte hartzen eta ikustezaten zer den mundu akademikoaz kanpoko bizitza hori. Azken finean lan mundua ezagutzeak beti hon egingo dielako eta gainera aldaketa sozialari laguntzen diolako. Orduan, pertsonak bere inguruan hartu duenean eta bere buruari begiratu duenean, garrantzitsua da amia bat egitea. Hau da, zein aholgune eta indargune ditudan, nik neuk barrutik otozenak, edo agian, aholgunea dut hizkuntzekin, eta, batilak jarri behar ditut eta ingelesa egin behar dut, edo, nik egin nahi dudanak pixkat behartzen nau, adibidez, matematika pixkat hobetzea, edo nik egin nahi dudanak hau eskatzen dut. Bale, edo alderantziz, indarguneak ditut, eta hori balioan jarriko dut. Orduan, aholguneak eta indarguneak pertsonalak dira, eta mehatxuak eta aukerak izkunitutaren horiek ingurukoak dira, ez? Orduan, adibidez, aukera bat izan daiteke laster de jubilazio asko gongo dela, eta orduan lanpostu libre asko gentziko direla, baina mehatxua izan daiteke, lehiakortasun handia dagoela, eta orduan lanpostu horretara iristeko, pilak jarri beharko ditut, eta sistematikoa izan beharko naiz, eta asko ikasi, eta orduan, ideala, erabaki bat hartzerakoan izango litzateke ikustea, zentzu dien nire gaitasunak, zer eskaintzen dian lan batek, eta hortik aurrera, pentsatu eta esan, zentzu dira nire aholguneak, indarguneak, mehatxoak, eta aukera. Eta hortik abiatuta, esatea, bideo honi ekingo diot, edo beste. Hemen
sagar bat zatituta jarri dut, agian ezagutuko duzue sagarraren ipuina, ja hau bukatzeko, eta hau pixkat moldatuko dut gure girora. Bueno, ipuinak esaten dut behin, sagar bat oso triste zegoela, zuhaitz batean zegoelako, eta zeruari begira, eta esaten zuelako. Jo, izar hori, nola gustatuko litzaidaken izar hori izatea, firmamentuan egon, zeruan egon, oso argi ederra transmititzen du, dena ikusten du hortik goitik, ikusten du lurrean zer gertatzen den, eta ni hemen nago, zuhaitz honi itxatxita, ikusten dudan bakarra lurra da, ze bizitza tristea dudan, eta barrez, hori izaten du sagarrak eta egon batzukean dago, ba, bueno, hortik hurbile familia bat bizi da, eta semea du, eta aitak sagarra ematen dio semeari, eta erditik zatitzen du, eta semeak ikusi eta esaten du, ala, izar bat da. Orduan, bueno, ipuin laburra da, ba, pixkat, ikuspegia ez den laguntzen diguna, ez? Hau da gure seme alabei zer esan, ez? Edo nola, ze jarrerarekin ekin behar dugun, ze askotan ikusten dugu, jo, ba, semeari alabari hau falta zaio, ez dauka hau, jo, desastrea da, suspenditu egiten du. Baina zuko barruan izar hori daukazu, eta ez ezazu ahaztu, eta azalde daterako dugu, eta zuk balio asko dituzu, eta agian intelektualki ez zara onena, zure klaseko onena, baina mila gauza dituzu emateko, eta, bueno, agian guk familia bezala, ba, lagundu beharko genioke, izar hori ikusten, balioan jartzen, bide hori aurkitzen, ba, izar horrek dirdir egin alde izateko ez, eta hori da apur bat gure eguneroko plana, bueno, eta agia da, ba, askotan, gure seme alabekin liskarra izango dugula, eta nazkarota gongo garela eta bar, egia da, baina egun honak ere gongo dira, eta, bueno, ba, beti gure hortze muga izan behar da, ba, gure seme alaba orientatzea, konfiantza ematea, edo ez hori bakarrik, edo esatea, bueno, onaino, mugak jartzen, desesperazioari edo autoestima basuari muga jartzen. Ordan, bueno, hori da pixka bat gaur esan den dizuena, oso gai emankorra da, beste hitzaldi oso bat hemen genezake gai honen inguruan beste aspektu batzu ere giratuz, eta, bueno, gaurko hemen utziko dut, espero dut zuentzat baliagarria izango zela, eskerrik asko. Orain, galdera erantzunentzako tartea irekiko dugu, alde batetik hemen aretoan zaudetenok galderakin algo dituzue, eta gero Zoometik jagoneko galdera batzuk jaso ditugu, eta, bueno, beste galderarik ere gehitu dezakezue, bestela oraintxe hasiko naiz. Unai Ruizek galdetu digu, arratsaldeon, ia unibertsitaterako sarbidean ia kupo espezifikoari dagoen goi mailako lanbide heziketara jotzeko eta zien izango litzateken izena emateko modua. Bai, ba horregia da, duela urte batzuk kupoa egoten zela, oda, goi mailako zikloetatik unibertsitatean sartzeko kupo bat egoten zela, ba, eguneko kantitate batek. Hori azken urteetan ez da horrela izaten, orduan, hor sartzeko modua da, selektibitateko nota ez, adibide bat jartzearren, ba, adibidez goi mailako lanbide heziketa egin duen gazte batek, ba, mekanikan, eta gero ingenieritza bat egin nahi du alor berean. Selektibitatea ez barkatu, goi mailako graduko nota horrek balioko dio unibertsitatean sartzeko, demagun unibertsitateko gutxieneko nota zazpia dela, eta goi mailako zikloan 8 atera duela, bueno, ba, zuzenen sortuko litzateke. Arazoa da, zuk graduan edo goi mailako graduan atera duzun nota, bajoagoa denean unibertsitateko nota minimoa baino, eta orduan aukera bakarra izango litzateke, ba, berriro, bueno, bezarketa bat egitea, ba, ikasgai konkreturen batena, nota igotzeko, adibidez, zuk nota nahikoa ez baduzu, selektibitateko ikasgai bat edo beste egin beharko zenuke berriro, azterketa pasatu, eta 8 beharrean 10 izateko. Orduan, izena emateko modua hori izango litzateke. Euskadin,
berdin egiten da, bueno, batxilergoko den modua, berdin egiten dute goi mailako. Izena ematea beti izaten da ikastetxearen bitartez. Hor da ikastetxeek orientatuko dute izena emateko orduan, eta gero izena ematea pertsonak berak egingo du. Orduan labur bilduz ikasle horrek goi mailako zikloko nota hori altuagoa baldin badu unibertsitatean eskatzen duten minimoa baino, orduan zuzenean sartuko da. Eta bestela, selektibitatean ikasgai bat edo beste egin beharko du, nota igotzeko, baina, bueno, esentzu horretan lasai egon, ze zuen ikastetxean izango dizute zaintzuk diren epeak eta bar. Gure seme-alabek ez dute argi zer egin behar duten, bai, badago beste galdera bat hemen erdian, ia aurkezpen hau eskuratu ahal izango dugu, hori anonimoak galdetu duena, aurkezpena gure webunean egongo da eskuragarri, barkatu, esaten ari nintzen, aurkezpena gure webunean egongo dela eskuragarri, eta gainera Irukideren YouTube kanalean ere ikusi izango da, eta edozein honetan ikusi izango duzue. Eta beste galderak esaten zuen, gure seme-alabek ez badute argi zer egin duten, zer egin behar dugun gurasook, horiek orientatzeko guk unibertsitateko karrera tradizionalagoetan dugu esperientzia, eta den, esperientzia berek agertzen ari dira guk ezagutzen. Hori da pixka bat lehen esaten ari gina, gure semeak edo alabak ez duenean bat ere argi, guk nik gomendatuko nukeena da, lehenik eta behin, ikasketen inguruan galdetzea, zer ematen zaizu ondo edo zer ikasgai gustatzen zaizu gehiago, eta seguru nago guztietan ez dela txartelideko, matemat gehiago gustatuko zaio, matematika gustatzen zaio gehiago edo, bueno, hortik tiraka, ikus dezakegu zein ikasketa arlo egon daitekeen gai horri lotuta. Eta gero, horri lotuta ere, autoesagutza ere garrantzitsua da, ez? Ikasleari galdera batzuk planteatzea, galdetegi batzuk ematea, profila edo izaera zein den hobeto ikusteko. Eta gero, ikertu dezakegu ere, lan merkatuak zer eskaintzen digun, edo ze kualifikazio eskatzen duen ofitzio batek edo besteak, eta ni batez ere hasiko nintzateke ikasgaietatik, eta galdetu zein ikasgaietan zabiltza hobeto, zeinetan ezain beste, eta adibidez, galdetuko genioke zure etorkizuneko ofizioan zer gustatuko lituzke, jendearekin harremanetan egotea, ala zerbait teknikoagoa egitea. Ez da, niri gustatzen zait, jendearekin egotea. Orduan agian osasun arloa jo dezakezu, edo beste arlo honetara, edo hobeto ematen zaiz, eskuekin lan egitea. Asko gustatzen zaizkit matematika eta fisika, baina gorrotu dut historia eta geografia. Hor jarrauzu profil tekniko bat, adibidez karrera teknikoa. Aurrera pauso bat. Horren, prozesu hori ez da egun batetik bestera gertatzen, pixkanaka egin behar izaten da, eta ikertu behar da, lehen esan dugun bezala, ez? Ikerketa bat guztiako zein ofizio izan daiteken honena erantzat. Gaur egun zorionez interneten informazio asko daukagu eskura, arazo izaten da informazio hori pixka bat filtratzea eta iturri fidagarrietatik hartzea, ez? Eta igual webune batek esango du ez dakiz zertan, ederatzeko batek hau egin ardola du beste, baina kontuz iturriekin, harremanetan egon zuen ikastatzeko batzailearekin, eta beti da informazioa bere izten jakin, ez? Eta beti ikusi behar dugu ikuspuntu batetik dela, denborarekin ikusi behar dela, ez dela presaka ibili behar, eta, pizkate arlo horretan aurrera pasoak egin behar dela, ez? Munduari begiratzen hasi eta sintonia hartzen joan. Pero, askok esan dute itzaldia oso interesgarria izan dela, beraz, eskerrik asko. Eta, 150 pertsona inguruk ikusi dute interneten, eta oso interesgarria izan dela esan dute askok. Beste batek esan du, oso interesgarria eskerrik asko, zer egin behar dugu, gure seme-alabek zerbait
egin nahi dutenen eta guk uste dugunen ez diela gai izango hori lortzeko. Bai, hori gaiko lapilatxoa da, adibidez, guk askotan esaten dugu, ikasle hau, mutil hau, batxillergoan ikusten dut, nahiko alferra dela, ez dolanik egiten, mutil hau, ez dituzeten unibertsitatera joan da, hobeto egin dezala lanbide heziketako graduan. Baina agian ikusiko dugu, batxillerren desastre hutsa zen ikasle hori, unibertsitatera joango dela, eta, orain helduagoa dela, bizitzan aldatu egin dela, eta orain oso ikaslea dela unibertsitatean, orduan, kontu handia zilegitar gara espektatiba horiekin, norbait esaten, kontu zibila ebil behar dugu, norbait esaten, azuk ez duzu hau egiteko balio. Eta askotan jendea entzun dut ez, esaten dira begira, nire irakasleak esaten zidaten ez nuela balio, unibertsitatea joateko, eta nire erakutsi gezurra zela, eta oso ondo egin duela unibertsitatean, eta begira, jende askok nire bezaroan gara itzerra izaten duela, ez duela burua hitzen, modu kaotikoan ditzen dela, ikasketek bigarren mailako garrantzia dutela bere bizitzan, baina gero helduarora iristen dela, eta, gauzak aldatzen direla, baina, egia da ikasleak oso ikasketa ohitura txarrak baldin baditu eta oso intelektualki oso zaila den zerbait aukeratzen badu, kontuz. Nik ez dizut esango hori ez egiteko, ez? Baina abisatu oso zaila izango dela berentzat eta erronka handia izango dela. Eta adibidez, begira, matematikan oso notatera behar duzu, ze karrera hori egiteko matematika oinarri ona izatea oso garrantzitsua. Eta adibidez, zuzenbidea ikasi nahi baduzu, oso ona izan beharko duzu historian edo hizkuntzetan edo dena delakoan. Horren, agian ez diogu esan behar begira, ez ezazu egin, edo horretarako zenzu balio, baina bai planteatu behar dugu erronka bezala, eta esatea begira, hau erronka handia izango da, eta zure bizitzan aldaketa esanguratsuak egin beharko dituzu ikasketan bidekitzen izateko. Eta ordan, hau egiteak erantzukizuna jartzen du gaztearen gainean, eta ez hainbeste gurasoaren gainean, ez? Ordan, gurasoak esaten dio, begira, hau da dagoena, zuk erabaki, zu erantzule zara, zu nahiko aldua zara jakiteko, non sartzen zaren, ez? Eta, gero, kasu asko ikusten da, gazte horiek, batxillerren esan zietela ez begira, ez egin hau, ez saiatu ez duzun aterako balio, gero unibertsitatera joan ziren eta oso ondo egin zuten, orduan, kontuz horrekin, kontu handia zibili, bizitzako transformazioa dutako. Eta beste galdera batek esaten du gazteek oso idealizatuta izate dituztela ikasketekin lotutako lanbideak, baina askotan hori ez dela horrela izaten, ez? Zer esan behar diegu. Oso elementu garrantzitsua da, eta horregatik da, hain zuzen hain garrantzitsua, lanbide hori egiten duen jenderekin harremanetan sartzea, eta haiekin egon bat pasatzea, eta, hori ez da posible, ez dagolako horretarako balintzarik, hitz egitea, esatea dira, nik medikuntza ikasi nuen, mediko naiz, eta medikuntza oso polita da, eta nire berrina da, baina lehenago nire egin behar izan duen, eta esan nahi izan zuen, egunero, bataz beste 5 ordu ikastea, ikasketez klasea ez aparte, eta aparte nirekin, ez nuen izan bizitza sozialik. Eta horren gazteak esango du, asko gustatzen zait lanbidea, baina oso gogorra izango da horretara iristea. Orduan, pixkat errealitatera jaisten duzu, eta ezinbestekoa da hori egitea, ez? Guk lanbide bat oso gutxi gora bera ezagutzen badugu, kontestu egitea lanbide horretako profesional batekin, esatea, gogoratzen nahi, adibidez, nik alabekin, behin alabak eraman dituen ingeniari bat ezagutu zezaten, bere enpresan, ikusteko nola lan egiten zuen, eta askotan zaila izaten da ere profesional egoki hori aurkitzea, ez? Hori egingo digunan, aurkitu beharko duzu bere lanbidea gustuko duen profesional bat, ezagutzen baduzu bere lanbidea gorrotu duen profesional bat, oso ikuspegi negatiboa emango dio, ez? Baina, beti aurkitu beharko dugu pertsona bat, bere lanbidean gustua dagoena, gustuko duena egiten duena, eta, pertsona horri aurkeztuko digu gure seme-alabei, eta pertsona horrek emango digu seme-alabek behar duten informazioa, baina beti ikuspuntu positibo batetik, ez? Edo adibidez, esangoa begira, zu hona zara hizkuntzetan,
Beira, zuk eskontza heziketa fisikoa egin zenuen, pero, bueno, zer rekomendatzen didazu, ez? Orduan, institutuen barruan, profil asko goten dira. Edo, adibidez, irakaslei begira, ez? Begira, zuk hau ikasi zenuen, zirutzen zezu karrera hori, edo, bueno, institutuko irakasleek orduan, lagunduko digute, ez? Edo, irakasleak esango digu begira, esfortzoekin dela lortuko duzu, hemen doainik ez duzu zer lortuko, bueno, gustuko egiten baduzu, ondo egongo. Bale, eta azken galdera bat, eta ez dakit hemen aretoan dagoen norbaitek ere galderarik egin nahi dion Ernestori. Nire alaba unibertsitatea amaitzeko puntuan dago, eta oso jarrera negatiboa dauka lan munduaren inguruan. Zer esango zenioke? Bueno, nik ez dakitze aski ikasi duen neska horrek, baina bai, lan merkatu oso gaizki dago soldaten aldetik, hori evidentea da, egia da, gazteak esplotatu egin dituztela, oso soldata txarrekin, bekekin, baina hori, bueno, ikusi behar duzu, bizkate denboraren perspektibarekin, adibidez, bueno, unibertsitatea amaituko dut, masterra egingo dut, adibidez. Zan daiteke oso master garrantzitsua, eta ateak ireki ditzazkezukena, baina, edo adibidez oso master profesionalizatzailea da, eta horrek aukera gehiago nago ditzu lanerako. Orduan, dian pentsa dezakezu, bai, lan merkatua gaizki dagoela, baina bestalde batetik, bai, pentsa dezakezu, aukera asko dela, adibidez, duela 30 urteko egoerarekin konparatuko. Eta, adibidez, lehen esaten genuen, ez? Mugikortasun handia dagoela, orain lan merkatua ez da nire herria, ez da nire probintzia ere, agian mundu osoa da lan merkatua, eta agian planteatu dezakegu, zergatik ez noa Inglaterrara edo Frantziara lan egitera, eta hizkuntzak hobetuko ditut, eta aurrera, ez? Beste gai bat da, adibidez, pertsonak ez badu ateratzeko gogorik eta bar. Baina nik beti esango nuke zure arloan ona baldin bazara, beti aurketuko duzu lana, eta beti enpresek hori diatzen dute, ez? Jende arduratsua, erantzukizunak hartzeko presagoena, eta lanetan jendea behar izaten da. Beraz, bueno, telebista ikusi besterik ez dago, ez? Bai zerbitzariak, bai ingeniariak denetarik behar da, ez? Eta lan merkatua askotarikoa da, denetarik dago, eta, bueno, zu enpresa batera joango zara, kurrikulum bat daukazu, seguru kurrikulum ona dela eta ilusioa jartzen baduzu eta gogoak eta esfortzuak, seguru aurkituko duzula, zuk nahi duzuna. Eta pizkat zure buruarengan sinetzi behar duzu, ez? Hori da lehenengo mezua. Hau da, zu zara lana gehiatzera joango dena, eta dena emango duena, eta hori baldin bada transmititzen duzuna, formazioa egokia baldin baduzu, aurkituko duzu, seguru behar duzuna. Eta formazio ona baldin baduzu, aurrera. Eta pixka bat, unibertsitateen inguruan existitzen pesimismo hori hautsi behar da, ez? Entzuzerik ez dut ez lortuko, ez askotariko lanbideak daudelako, eta askotan arlo teknikoan adibidez, lanpostu huts asko daudelako, jendea behar delako hori egiteko gai izango dena, edo adibidez, ez dago latin irakasle nahikorik, ez dago filosofia irakasle nahikorik, eta horrek ere baditu lan ertera oso egokiak. Orduan, jarri konfiantza zure buruarengan, eta zure buruarengan sinisten baldin baduzu, seguru nago lortuko duzula. Era bat, seguru nago gogotsu aritzen bazara, eta benetan saiatzen bazara, esfortzu gehiago da gutxiago eskatuko dizu, baina lortuko duzula. Eta, orain enpresa asko ere lana eskaintzen ari dira titulu denei, askotan titulua lortu aurretik ere. Askotan, laugarren mailako ikasleei enpresek deitu egiten diete, horrelako jendea behar dutelako, eta besteak esatu dut, nik masterra egin nahi dut. Denetarik dago, ez? Eta beti ikusiko dugu zer ikasi duen bakoitzak, eta karrera guztiak ez dituzte aukera horrendak eskaintzen, noski. Baina, beti daude aukerak, eta konfiantza izan ezkero aukerak sortuko dira. Hitzaldiaren amaiera aldera hurbiltzen ari gara, orduan eskerrik asko berriz ere, eta horren urte arte.